ateratzen partetik, esatea Bilboko duelaren jarrea lotxagarria izan dela, lotxagarria izan da lehen momentutik, bai dueltzeinaren jarrerakin, bai abaita ere arduradun politikoek eduki duten jarrerakin, gai honekin. Bilboko udalak asko du estaltzeko, eskutzen eskubideen urraketak larriak dira udal honetan, oraindik ere Bilboko udalak ez du ordenantzarik eta euskaldunek ez daukate babesgunerik beraien hirian. Udaltzainak langileak ardura du, baina ardura du politikoa daude, erakunde publikoa bermatu behar dituzte hizkuntza eskubideak eta horretarako ba, neurriak hartu behar dira eta borondate politikoa behar da, ez? Herri honetan hiri hau eta Euskal Herria berreskalditzeko jauzia emateko ordua da, jauzia emateko hizkuntza eskubideak erdugunean egon behar dira, hizkuntza eskubideen bermea eta defentsa erakunde guztiak egin behar dute, eta horretarako kontratazioak egiterakoan euskaldunak izan behar dira, euskara jakin behar dute langile horiek, eta jakiten nahi erakusteko medioa jarri behar dira. Ardurak eskatzen ditugu, baina egun badut ikustela ez dira horiek aldatuko, horretarako euskaltzalei dei egiten dira Euskal Herrian euskarazek, hizkuntza eskubideen urraketak salatzeko, alduntzeko, eta herritar eskariakin, ba, eta aldaketa